arratsalde osoak pasatzen zituen, begira da okerta itzustenen izina hartan. Ikusi zuen azena, komuna ez ezagunetako baldosa urdin eta hotzaie. Ikusi nuen baita ere, bizitza galtzen euren gorputzotzak berotu nahiean. Ordurako hain urrun zituzten, ametsaien harindura bietzen. Inork aukeratzen ez dituen paisaiak ikustea, suertatu zitzaizula gio historiari gabekoan liburua. Beste gustea ere pentsatzen ez duten ezagutzea, tokatu zitzaizula. Bideari bat eduki zenuela zen laguna, bezala, telefono agendan aurkitu zaitut, eta zure izena bertatik atxatu beharrean nago. Nola gertatu zaizun galdetzen dioten buruari. Orain, zoritxarrez orain,